Gernika-Lumoko udalak hiribilduko kaleak eta plazak hobetzeko planarekin darrai, oinezkoentzako herri atsegin eta erosoa mantentzeko asmoa dago. Horixe zehaztu du Jose Mari Gorroño alkateak. Andra Mari eta Barrenkale kaleen inguruaren urbanizazioa amaitu eta Don Telloko irisgarritasuna hobetu ondoren, orain San Juan kalearen txanda da. Horrela, hasi dira udalerriko arteria nagusienetako bat berriro urbanizatzeko lanak. Bertatik dabiltzan oinezkoen eta ibilgailuen fluxua handia baita. Zehazki, 2082 metro koadroko azalera duen 8 de enero eta Don Tello kaleen arteko tarteari eragingo dio jarduketa honek. 8 de enero kaletik San Juan Ibarra plazaranzko bidegurutzean errodadura eremua goratuko da espaloiaren mailan kokatu arte eta amaitzeko asfalto inprimatua egingo da kaltzada harrizko zoladura imitatuz. Pasabide hori oinezkoentzako lehentasunezko gune bihurtuko da eta gainera ibilbidearen desnibelak ezabatuko dira merkatuaren eta San Juan Ibarra plazaren arteko irisgarritasun baldintzak hobetuz eta Fernando Abaunza, Elvira Iturri eta Domingo Bernaola kaleekin multzoa sortuz. Horixe Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkateak esandakoa. Gainera, bidegurutze horretan bertan espaloien zabalerak aldatu egingo dira, oinezkoentzako pasabideak dauden eremuetan, baita biratzeko erradioak ere, autobusak errazago igaro daitezen. San Juan kaleko zeharkako sekzioa ere aldatuko da eta espaloiak zabalduko dira kalearen bi aldeetan. Urritasun fisikoa duten pertsonentzako aparkaleku plaza bat eta motorrentzako gune bat jarriko dira eta lehendik dagoen edukiontzietarako mugatutako eremua errespetatu egingo da, baita samalanetarako eremua ere. Lanak amaitzeko dagoen argiztapena berritu egingo da. Jarduera honen aurrekontua 282.522,33 eurokoa izango da, 3 hilabeteko epean lanak burutzea espero da.